Eta ikastolan gaudenez eta euskera landu behar degunez, gaur lan bat bidaliko izuet. Eta gaurko lana, idazlan bat egitea izango da. Baina idazlan ez ez horrela txoriburu egin behar, horrela ez. Beti esate izueten bezala, lehenengo pentsatu, ondo pentsatu idazlana aurretik ze jarri behar dezuten. Bale? Bueno, hemen uste izuet, lan egiten. Hala, venga. Bani, sekretuak idatzi eta gezurrak esan nahi ditu. Bani, bizilagunak espiatu nahi ditut bere etxeko txirikitu. Nire kuartuko lurra margotu dut. Ni dutxatzen nahi zenean txixe egin nahi dut eta matxarrik ondo garritu nahi zela esan. Bani, egunero goxokia jan nahi ditut. Bazkaltzeko, gozaltzeko eta baita ere afaltzeko. Eta askortu nahi zenean pizza eta papalomita jantzeko. Bani, ondartzaren uretan sartu baino jantzia kendu eta ipurdia erakutsi nahi dut urrainez. Bani, nire aitonaren txapelarekin eta nire amonaren kulerekin jolastu nahi dut. Bagien egon bat egin nahi dut eta zerban bizi. Amatxa bitatzen eta nola ez amai arreba gabe. Bani, guztiak atera eta puzker handia bota nahi. Bani, nire gurasoak etxean ez daudenean, nire nahiari burutik berak itxarra bota. Hori ona! Bani, espaziontzi bat egin nahi dut eta irakira joan nahi dut. Eta irakia arrozak pentsatuko dut. Bere argia arroza izan dut. Bani, ez nagoenean amestu nahi dut. Bani, jirafa bat, elefante bat, pintxi, etxe animaliz duetan nahi dut. Bani, nire galtzerina zuen iretik eta kaletik sandalia bezala eragin. Bani, etxeak bakarri nagoenean mirala txikiaren pardela jarri nahi ditut eta izkutuan txisa ingo dut. Hemen ez da gini, baina txorakeri, gehiegi, entzuten ari naiz, edo ideia gehiegi, baina aber, ez zaito sorgi gelditu. Azken zinen, aber, handitan ze izan nahi dezute? Handitan txikia izan nahi dut.